Herrian armairu bat erretzea ekintza simbolikoa baina gehiago izan zen. Izugarri lagundu zidan alduntze prozesuan. Herrietan etxeko eskutalekutik kalera ateratzea pauso handia da. Hitz hauek duela ezan beste, baina 21 urte egin zirela esan genezake. Baina duela 2 aste, argi aldizkarian argitaratutako elkarrizketa batean esandakoak dira. 26 urteko gazte batek esandako hitzak dira. Honek, argi erakusten digu, oraindik ere, egiteko asko daukagula. Hiri eta herrien arteko ezberdintasunei heltzeko, elkartegintza sustatu edo babesteko, jendartean agerikoa den homofobiari heltzeko, hezkuntzan ematen diren egoerei heltzeko, besteak beste bullying homofobikoari helduko dion ekintza plana garatzeko. Instituzionalki beraz, badugu oraindik zer egina, zer hobetu eta zeri heldua. Hain zuzen, aipatu berri dudan, hezkuntza alorrean zentratu dugu legez besteko proposamen hau, hezkuntzan dauden planen arteko koordinazioa eskatuz besteak beste. Hasteko, eskerrak eman nahiko nizkioke Arana andereari proposamena ona ekartzeagatik eta bereziki Gurrutxaga anderea eta Arana andereari egin duten esfortzu eta lanagatik adostasunetara heldu eta benetan eskuartean plazerra ematen duen akordio horietako bat badaukagulako. Puta edo marika. Horiek dira jendarteak eragiten dituen 2 mugak. Emakume onak edo gizon onak noraino heldu aldiren eta nolakoak izan behar duten akotatzen eta mugatzen duten 2 estereotipoak. Gizonezko guztiei eragiten dien muga da. Ez zaitez emozionalegia izan, ez zaitez panpinekin jolastu, indartsua izan zaitez, bestela marika bat izango zara. Ziur hemengo bati baina gehiagori ezagun egiten zaion historia dela hau. Eta muga hori pasatzeak zigorrak eragingo ditu askotan. Identidadeak eta orientazioak nastearen eraginetako badau. Nire baitan elementu maskulino eta femeninoak baditut, aurkitzen ditut. Ordena guztietako maskulino eta femeninoak. Kontua da horiek nola bizi ditudan. Emakume femeninoa izateak, nolabait esatearren, ez zaitu heterosexual bihurtzen ezinbestean. Eta alderantziz, gizon oso maskulinoa orientazio homosexualak izan ditzake eta dituzte. Tamalez, identidadea eta orientazioa nahastu eta identidade konkretu batzuk esleitzen dizkiogu homosexualitatei. Honela, identidade batzuk gutxiesteko orientazio batzuk erabiltzen dira. Eta orientazio batzuk gutxiesteko identidade batzuk esleitzen zaizkio. Naspila honetan zergatik sartzen naizen? Zapalketa anitzen aurrean aurkitzen garela adierazteko. Alde batetik, bullying homofobikoa denoi eragiten digula esateko da. Gizon zein emakumei, identidadeak mailakatzen diren heinean, onak eta txarrak banatzen gaituzten heinean, denoi eragiten digulako. Eta muga pasatzen dituztenek, obedienteak nortzuk garen agerian uzten digutelako. Hala ere, eskola eremuan, bullying honek mutil gaztei eragiten diela azpimarratu beharko genuke, mutil guztiei. Baina ikusezintasun lesbikoa ahaztu ezin dugu ahaztu, barkatu. Baina esan bezala, denoi eragiten digun sistema zapaltzaile baten aurrean gaude. Horregatik da hain garrantzitsua heteropatriarkatua hitz egitea. Beste batzorde batzuetan jadanik aipatu dugun ustezko heterosexualitateak patriarkatuarekin zerikusi handia dauka. Identidadeak eta orientazioak nahastu eta muga anitz sortzen dizkiolako gure jendarteari. Horregatik Elkarrekin Podemosek egindako proposamenari egin genion osatzeko zuzenketetako bat zentzu horretan zijoan. Hezkidetza plan integral horren baitan ikuspuntu LGTBIQ fobikoa sartzea. Konpartimentatzen eta banatzen ibili beharrean ditugun baliabideak elkartu eta honela indartsuago bilakatzen lan egin beharko genukela. Lotura zuzena dutelako, elkar aberasten dutelako eta txapel orokorrari heltzen diogulako. Finean, uste dugulako hezkidetza dela genero roletatikat ezteko dugun tresnarik eraginkorrena. Eta beraz,
edozein aniztasun sexual, identitario, familiar, funtzional, sozial edo dena delakoari modu pedagogiko eraikitzaien erantzuteko mekanismorik egokienak ematen dizkigulako dela hezkidetza. LGTBIQ+. Geroz eta gehiago luzatzen den terminoa mahai gaineratzen dugu ere. Ezinbestekoa delako akronimo horien bidez, identitate eta orientazio anitzak mahai gaineratzera. Lesbianak, boierak, gehiak, maritsuak, transak, bisexualak, intersexualak, queerrak. Denborarekin adieraziz joan gara zer ari garen aldarrikatzen. Eta aniztasun horri guztiari buruz hitz egiten dugu norbera nahi duen lekuan koka dadin. Beraz, izendatu dezagun, aniztasunari heldu diezaiogun eta horrek eskatzen dituen neurriak ipini ditzagun, gaurkoan hezkuntzan. Nafarroako Katxalinguneko kideek esaten duten bezala, letrako alfabeto osoak hartu behar baditugu, eginen dugu. Abia puntu egokia da gaurkoa, hori baina gehiagoak aso. Hasiera oso ona. Aipatzen ari garen hezkidetza plan integral honek ordea, babes juridiko normatiboa ere behar du. Horregatik etor litezkeen hezkuntza planetan, zein LGTBIQ legeetan, ikuspuntu hau presente edukitzea oso garrantzitsua izango da hemendik aurrera. Markatu. Izan ere, prebentzioa da tresnarik eraginkorrena, edozein bazterkeriari aurre egiteko, edozein. Prebentzioa eta heziketa. Norabide horretan, lortu beharko genuke, odeiren irakasleak, genero, familia eta sexu aniztasunean formatzea. Joritzen gurasoak ikasleen genero, familia eta sexu aniztasunean formatzea ere. Ibonen eskolan LGTBIQ+ jazarpenari aurre egiteko protokoloak zehaztea. Urrek berak erabakitako komuna eta aldagela erabiltzeko aukera izatea. Liernik berak aukeratutako izenez identifikatua izateko eskubidea izatea. Iraitzen klasean, errespetuan eta aniztasunean oinarritutako material didaktikoa zabaltzea. Eta bar, eta bar, eta bar. Azken finean, inork ez dezan inoiz, inon armairu batetik irteteko beharra izan. Armairuan inor sartuko ez duen hezkuntza sistema eta jendartea izango dugulako. Eta Krisaliseko lagunek ondo baino beto erakutsi diguten bezala, Xaila, Marcos, Mikele, Leo edo Naiane, gainontzeko gazteak bezala, direna izaten aske eta zoriontsu izan daitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Etxeberrita anderea.